Beregela izandakoaren armairuan nahikoa jantzi zeukan egun batzuetarako. Poltsa batean sartzen zituen bitartean, amak betiko historia kontatu zion anaia atzerriratuaz. Armairu berberaren aurrean, maleta egiten ari zelarik, berak, bost urteko mutiga orduan, ea azkar itzuli behar alzuen Ameriketatik, eta nola osabak baietzerantzun zion, eta etorritakoan armairua goxokiz beteko ziola, baina ezen inoiz itzuli. Ez al zen osabaz gogoratzen? Ez. Ez zen osabaz gogoratzen, baina bazekien haren gorpua bidasoa ibaian agertu zela. Ama, momentu batez eskutatu ondoren, kalerako jantzita azaldu zen ostera. Ez duzu laguntzea pentsatuko? Eskua sudur aurrean jarri eta, tira, esanez, ate aldera egiteko zeinu erabakigarri hartaz erantzun zion. Ez zegoen gehiago esan beharrik. Okerrena eman behar diogun sustoa, errepikatu zuen. Telefono hartu, markatu, deiari segundo batzuetan eutsi, eta itzik esan gabe eseki zuen. Horrela behintzat, ez narrapatuko dugu. Esanez, eskuko poltsa hartu eta kalera bideratu zen. Iñaki abaituak utzi egiten zion, neurri batean umilaturik, pozik ere bai, pentsatu beharrik ez zuelako. Bi aldiz aldatu zuten taksia, eta bigarrena izebaren etxeko kale atzean geldiarazi zuten. Oinez, ama etengabe atzera begiraka, etxaldeari bira osoa eman behar izan zioten izabarenera iristeko. Ez dela bere itxura sarduratzen, baina baietz bigudiz josita eukiburua, esan zion maltzurki.